erabaki da zeintzuk jokatuko duten Kontxako bandera. Bi igandetan jokatzen da eta aurretik erabaki hori da nork leiaren atarian. Lehen igandearen aurretik sailkapen estropadak izaten dira. Asteazkenean izan zen gizonezkoen sailkapen estropada eta ostegunean emakumezkoena. Biak erlojupekoan. Zazpi ontzik egiten dute aurrera eta Donostiako ontzi bat zuzenean sailkatzen da. TK Ligako klub guztiek, KE Ligakoek eta Galiziako Traineruen Ligako klub onenek parte har dezakete zazpi traineru horietako bat izateko lehian. Hortaz, zazpi gehi bat, sailkapen estropadatik sailkatutako zazpi eta Donostiako bat. Beraz guztira zortzi traineru aritzen dira Kontxan nor baino nor gehiago. Aurten, hauek. Gizonezkoetan, Zierbena, Urdaibai, Orio, Kabo, Getaria, Hondarribia, Kaiku eta Donostiarra. Emakumezkoetan, Arraunlagunak, Tolosaldea, Astillero, Txapela, Ibaika, Kaiku, Orio eta Donostiarra. Igande honetan izango dute lehen estropada. Ea zer gertatzen den.